Promesa bat egin otzuen, Mallorcatik hueltan, oparitxo bat ekartzeko asmoan akala. Txet! Eta opari hau, promesak eta betetzen ditu balako, hamen dakazue, Mallorcako enzain bat! Ekipo guztixandako, teknikoentzako, kolaboratzaileak, danontzako, eh? Ez zego barruen edo utzik dator. Ezakit honek asko ez du pixatzen. Santa Ponsako okindegi batetik. Oso okindegi egon batetik ekarretxako, enzaimana. Ez dozorosi aire portue. Ez. Hau jarri zut danontzako? Bai ba, 25. Osea, lotzeko! Hombre! Handisa hueuan! Ai, beruan gaitxiko altxikitzen eratzuta. Baina ze broma dau? Broma ez, ba. Hombre, honek txakurrak zorongo bat emoten dau. Gauzak inflatu egiten dira. Kasu honetan, a ber, isenleik ebe honintza iguel, aizian presinuakin eta iguel, karo, eh? Hau da, sekua. Ez, elijando ya. Bai, gainazke, uretan A guztiako... ver, etxeko igulertze ustezu ez, da? Opari bat, promesa bat ekarrita, bueno. Kali, zuretzako ere bai pixka. Ba, miren, neure oparixe... Eta guztien, barik gatu bigara... Emoten dagoan bitxartien, guzan, ala, erritxik pasado, lasai baten. Gaurko gaixan Errixegeari. Pintxa, Ni esker, hartu gintza. Kreasko maitane. Hau solana. Bine nahi du, gaio. Gozo dago, Guzan ikusura. Kafesnea bakoitzak Nik pasu emondo got, baina, miren, etorri garen jona. Gaurko gaixan inguruen bidizu hortxak azue. Unai eken nahi du. Hombre, gure Unai, hartu zuretzako ere bai. Venga, ya está. Honek salame mutzen da, hau zuretzat eta geretzat. Paso zelako zat, eskerrik asko, cariño.